Erreferendumaren atea behin betiko itxi du Frantziako Kontseilu Konstituzionalak bigarren aldiz, erakunde horretako 9 kideek atzera bota dute erretraten erreforma 62 urtetik 64 urtera atzeratzeari buruzko ekinaldi partekatuko erreferendum bat egiteko eskaera. Konstituzionalak 2 argudio eman ditu proposamena atzera botatzeko. Lehenik esan du erretretaren adina atzeratzen duen legea ez dela nazioaren politika ekonomikoari dagokion erreforma bat, Frantziako Konstituzioaren 11. artikuluak arautzen duen moduan ulertuta. Bigarrenik gogorarazi du erreferendum eskaera egin ziotenean, aprilaren 13 artean legeak esaten zuela, erretiroaren adin ofiziala 62 urtekoa zela, Emmanuel Macron presidenteak ez baitzuen legea aprilaren 15 arte izenpetu. Konstituzionalak haren aurkako helegiteak eta erreferendumaren lehen eskaera atzera botatzaren biharamunean. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan ekonomia arloko gaiak hizpide. Frantziako Konstituzionalaren erabakia ez da ustekabe handia izan, aurrez gertatutakoagatik, aurretik egindako 4 eskaretatik bakar bat onartu du, eta haren osaketarengatik 3 kide Macronek berak izendatu ditu, eta beste 3 senatuko presidenteak erreformaren aldekoa ura ere. Edo nola ere bazpena kolpe bat da erretretaren erreformaren aurkako borrokak gidatzen ari diren sindikatuentzat, herritarrak mobilizatzeko tresna bat galdu dutelako. Hirugarren hilabetez jarraian bera egin du langabeziak. SEPE, Espainiako Enplegu Zerbitzu Publikoaren arabera Hego Euskal Herriko enplegu bulegoetan 158.855 langabe daude erregistratuta. Martxoan baino 2.297 gutxiago eta iazko apirilean baino 20.926 gutxiago. Lurralde guztietan egin du bera langaben kopuruak, baina batez ere Nafarroan. Gauzak horrela langabe kopurua azken urteetako txikiena da. 2008ko abendura egin behar da atzera kopuru txikiago bat ikusteko, baina kontuan hartu behar da orduan baino ia 60.000 langile gehiago daudela gaur egun. Izan ere 1,3 milioi langileren langak gainditu duen aldiz Hego Euskal Herriak 5.420 kotizatzaile batu baititu gizarte segurantzak. Datuak ala lan gatazkei helduta, batzuen korapiloa askatzen doan bitartean beste batzuk katramilatzen doaz, Bizkaiko zahar etxeena kasu. Hori bai bertan bera utzi duten Nafarroan kopako finalerako deitutako autobusen greban, eta gaur gainera epaiek eta fiskalek justizia ministerioarekin bilera dute, eta adostasuna lortuz gero maiatzaren 16tik aurrera deitutako greba mugagabea bertan bera geratu daiteke. Bestalde Gipuzkoako metalentzan akordioa gero eta gertuago dago. Hala ere, zaintza sektorean egoera bestelakoa da eta greba gehiago iragarri dituzte sindikatuek adi. Lan gatazketan Hego Euskal Herriko Justizia Administrazioan greba eguna dute. Bilbon eta Iruñan protesta egin dute. Euren eskakizun nagusia soldatak igotzea da eta adostasuna lortu ezean maiatzaren 16tik greba mugagabea egiteko asmoa dute. Ikusteke dago beraz, batzarrean akordiorik lortzen duten. Hori bai, bertan bera utzi dute Nafarroan kopako finalerako deitutako autobusen greba. Izan ere, Nafarroako errepide bidezko garraio eta logistika enpresaburuen elkarteak eta UGT, Komisiones Obreras, ELA eta LAB sindikatuek aurre akordioa lortu dute sektoreko lan hitzarmenen negoziazioa desblokeatzeko eta langileek berritzi dute patronalak eta sindikatuek lortutako aurre akordioa.
Garraiotik zaintza zerbitzura, elak beste greba deialdi bat egin du Bizkaiko residentzietan. Halaber, Labek eta Komisio Soberasek ere greba dute nork aldetik. Maiatzaren 15-tik 20ra, biak barne deitu ditu lanuzteak Labek, eta maiatzaren 22-tik 24ra eta ekainaren 12-tik 16ra Komisio Soberasek. Eta zaintza zerbitzuan ere, aniztasun funtzionalaren sektoreko Gaude, Gorabide, Madres Mercedarias eta Azpaze enpresetako batzordeek bi greba egun deitu dituzte hitzarmenen blokeoa salatzeko. Maiatzaren 8an eta 9an, euren lan hitzarmenak eguneratzeko negoziazioen desblokeoa eskatzeko lanuztea egingo dute, baita egoeraren erantzule den Bizkaiko Foru Aldundia seinalatzeko ere. Eta metalgintzan, akordioa gero eta gertuago dago Gipuzkoan. 7. bileran aldegi patronalak zehaztu du apirilaren 19an egindako proposamena. Sindikatu guztiek aurrera pausotzat jo dute eskaintza eta bereziki elak. Sektoreko gehiengoa ordezkatzen duelak eta bere militantziarekin aztertu ondoren erantzungo duela dirazi du. Bien bitartean, Lab eta Komisio Soberera sindikatuentzat urratsa eskasa da. Labek adierazi duenez, positiboa izan arren, akordioa urrun dago oraindik. Kritikoago mintzatu da Komisio Sobreras eta ausardiaz jokatzeko eskatu dio adegiri. Ugetek berriz azaldu du patronalaren proposamenak bere larrikapen ia guztiak betetzen dituela. Bestaletik Lab sindikatuak iragarri duenez, salaketa baten bidez jakin dute Nafarroan osasun arloko entsegu klinikoak Navarra Biomet baliabide publikoak egin ordez, idisnak egingo dituela aurrerantzean sindikatuaren esanetan idisnak Opus Deiren parte hartze pribatua edukita ere, Nafarroko Ospitale Unibertsitarioko kudeatzaileek erabakia babestu egin dute. Zer egin nahi du? Hemendik aurrera egiten diren entsegu kliniko horiek, egiten diren ikerketa proiektu horiek fundazio pribatu baten bidez bideratzea. Eta fundazio hori Idisna fundazioa da. Guztiz onartezina dela gobernuak emandako urratsa. Eta Nafarroako parlamentuari begira hauteskundeen atarian gaudenez, interpelazio zuzen bat ere egin nahi dugu Lab sindikatutik. Eta interpelazio hori bada, alderdi guztiek konpromiso bat eta irmoa hartu behar dutela ikerkuntza publikoa izateko. Eta horrekiko konpromisoa adieraziz gain, egin behar dutena da Navarra Biomet Fundación Manuel Servet etorkizuna bermatzea. Gaizadatuta berriz, bigarren fasean sartu da Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalea birformulatzeko bagira prozesua. Inkesta zabal bat abiatuko dute ondoko hilabeteetan abertzaletasunaren diagnostikoa egiteko. Iritzi bilketa horren bidez gogoetari bide egin nahi diote, gaurko egoera aztertu eta etorkizunerako bide horria osatze aldera. Bagirako kideek agerraldia egin zuten atzo Miarritzen, galdetegiaren edukia eta helburuak azaltzeko. 40 bat galdera ditu inkestak azken 10 urteetako bilakaera, abertzaletasunaren oinarriak, epe ertaineko helburuak eta antolaketa helburuak ditu hizpide. Quelles sont ses principales forces? Quel est le niveau d'implication des abertzalés dans les différentes luttes sectorielles? Quel est le niveau d'engagement et d'implication? Zaigu diagnostikoaren fasea, eta egun aurkeztu dugu beraz arratsalde honetatik goiti hedatuko dugun inkesta handi bat, beraz linean izanen den inkesta bat, 20 bat galderaz osatua, eta honen helburua da inahala abertzale, orduan abertzale sentitzen den inahala jende galdezkatzea, bere iritzia jasotzea, egin den bideaz, bereziki azken 10 urtetan, etorkizuneko perspektibetaz eta ere mugimendu abertzalearen egoeraz. Les évolutions des 10 dernières années, il y a des questions donc, sur l'évolution des différentes luttes en Pays Basque Nord, l'évolution du mouvement abertzale lui-même et l'évolution institutionnelle.
Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du INR Energia berriztagarrien ekoizleak Senpereko Zaluaga gunean egingo lukete 3 hektareako hedadurako proiektuan arriskurik gabeko hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean. Bilta Garbi sindikatuaren eskupeko gunea da Zaluaga eta proiektua begionez ikusten du beste edozertarako erabilgarria ez den lurra baliatzen baitu. Udan Arbeok azalduko digu. Ipar Euskal Herrian ere energia berriztagarrien aldeko apustua egiten ari dira. INR Energia berriztagarrien ekoizleak eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du Senpereko Zaluaga gunean dagoen zabor biltegian kokatzeko helburuarekin. Bilta Garbi kudeatzen dituen lurretako baten gainean eraiki nahi dute, arriskurik gabeko hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean. INR-ko zuzendaritza batzordea jakinarazi du sozietateak eraikitze baimena eskatu duela dagoeneko Senpereko herriko etxean, eta Bilta Garbik jada adierazi du proiektua begionez ikusten duela. 3 hektare hartuko dituen proiektu herrikoia litzateke, eta urtero 2,3 gigabat ekoiztera iritsiko lirateke. 500 etxe kontsumitzen duten elektrizitatea adina ekoiztuko lukete. Proiektu horrekin INR-en ekoizpena ahalmena 5 aldiz biderkatuko da. Senperen joango den eguzki parke hori 2024 amaieran eraikitzen hastea espero dute. Dena denez aurrera eraman duten proiektu bakarra, urtean zehar INR-ek beste 4 eguzki parke eraikitzeko baimenak eskatuko ditu Baiona, Urruña, Maule eta Besaskanako zabor biltegitan kokatu nahi dituztenak. INR herritarren energia ekoizten duen sozietatea da, eta enpresa herritarraren egitura fotovoltaiko guztiak erakundeetako espazioetan ezartzen ditu. Aipagarria da bestalde lur degradatuetan soilik garatzen dituela lurreko zentral fotovoltaikoak, hau da beste erabilerarik izan ezin duten lurretan, hala nola zabortegietan. Erabaki horrekin INR-ek ziurtatu bere proiektuak ez direla eremu naturaletan edo laborantza lurretan gauzatuko, lurre espekulazioa aktibatu gabe eta beste erabilera batzuekin hala nola etxebizitzarekin lehian sartu gabe. Hemendik 2030 urtera, Energia Euskal Herriko elektrizitate berde hornitzaileak saltzen duen energiaren 100% ekoiztu nahi du INR-ek. Orain ordea Gasteiza joko dugu, bertan baita Nerea Garzia lankidea Lurraldeko azken berriak gureganatzeko azpiegituran eta garraioan jarriko dugu bista hasteko. Izan ere Alababusek Gasteiz eta Agurain lotuko ditu. Oraindaino Nafarroako gobernuak eskaini duen zerbitzua da Uadi. Arabako Foru Aldundiak Nafarroako gobernuak orain arte historikoki eskaini duen zerbitzua bere gain hartu du. Agurain eta Gasteiz arteko ibilbidea Gasteiz Dulantzi Araia linean sartuko da. Gainera, erabiltzaileek bat, barik eta mugi txartelekin ordaindu ahal izango dute. Agurain eta Gasteiz arteko ibilbidea Gasteiz Dulantzi Araia linean sartu da. 5. linean hain zuzen ere. Orain arte Nafarroako gobernuak eskaintzen zuen Agurain eta Gasteiz lotzen zuen zerbitzua. 2021ean erakundeek hitzarmena sinatu zuten Arabako Foru Aldundiak zerbitzua bere gain hartzeko. Aurrerantzean 17 eta 11 arteko bidaia kopurua eskainiko du. Noranzko bakoitzeko lanegunetan eta asteburuetan urrenez urren. Lanegunetan lehenengo bidaia Aguraindik Gasteizera goizeko 6etan izango da, eta azkena gaueko 11 laurden gutxitan. Gasteiztik Agurainera berriz lehenengo autobusa goizeko 6:10 gutxitan izango da, eta azkena gaueko 10:30. Gainera erabiltzaileek bat, barik eta mugi txartelekin ordaindu ahal izango dute. Izan ere, txartel horien bidez deskontuak eskuratuko dituzte. Bestetik Gasteizek LGTBI fobiaren aurkako hilabetea du honakoa maiatza osoan zehar, aniztasunaren aldeko hainbat ekitaldi egingo dira, eta Nerea Garziak azalduko digu zein formatu izango duten hauek. Maiatzaren 17an LGTBI kolektiboaren aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna izango da. Hori dela eta Gasteizko udalak hainbat ekintza eta ekimen antolatu ditu maiatzean. Besteak beste kontzertuak eta lantegiak izango dira protagonista.
Kirolei helduta berriz, Araba Rugby Cupen aurtengo edizioa asteburu honetan izango da. Gasteizen guztira 28 klubetako 95 talde bilduko dira, zenbait kategoriatan banatuta, Erne. Estatuko eta Frantziako hainbat talde hurbilduko dira Gasteizera asteburu honetan. Arabako Rugby Cupen zede nagusia kirolaren balioak sustatzea da. Horregatik, saria ez du eskuratuko partida gehien irabazten duen taldeak. Kirolaren balioak ondoen errespetatzen dituenak baizik. Gauzak horrela 200 partida baino gehiago jokatuko dira asteburu honetan Lakuako instalazioetan. Sobre todo votan los árbitros, que son los que más directamente están involucrados en los partidos, votan los entrenadores durante los partidos y luego hacemos una pequeña reunión de consenso entre la organización del Araba Rugby Cup, con los árbitros, con las votaciones que han juntado de cada partido y de cada actividad, y con eso se decide el club ganador. Kirolarloko berriekin jarraikin, ados pilotak bertsoegintza eta pilota uztartzen dituen udaberri torneoa aurkeztu berri du. Beasainen eman zuten torneoaren berri Azom Igartza Jauregian. Kiroletatik kultur arlora ostegunero legez musika zuzenean saioa ikusteko hitzordua dugu gaur pantailen aurrean, gaueko 10etan Koldo Otamendia aurkezla dugu kameraren beste aldean, hontaz sakontzeko. Kaixo, Koldo, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Tira, hasteko konta iguzu, zer talde da gaurkoan saioko protagonista? Gaurko talde protagonista azken sustraiak talde izango da, Goierrialdetik datorren taldea da honakoa, eta disko berria besapean. Eta nolakoa izan da, edo konta iguzu zein den taldearen ibilbidea ez disko honetara iritsi arte? Ongi, taldea 2015 urte inguruan sortzen da, aurretik beste musika egitasmoetan ibilitakoak dira musikari gehienak, eta azken sustraiak taldearekin beste abentura bat jartzen dute martxan. Urte hauetan guztietan 4 disko argitaratu dituzte, azkena gaur aurkeztuko dugun Goierrilana da, tartean disko akustiko bat pandemiaren erdian, eta esan bezala 2015 ona, estudioko 4 disko eta kantu xorta interesgarri bat. Eta azken lanak ez, Goierri izena duenak, zer berriaka edo dakar edo ze gai ditu izpide, estilo aldetik ere ez, jarraipen bat da orain arteko lanena?
Bai, esan daiteke garapen bat dela Goierri diskoa, ez? Ez da disko monografiko bat, baina badu hildo bat kantu guztiak lotzen dituena, ez? Nortasunetik, bertakoa izatearen garrantzitik abiatzen da diskoa, taldea Beasainen sortua da, inguruko musikariekin, Nafarren bat ere badute gaur egun bere formazioan, baina sortzen da pixkat horratzean dugun irudi horretatik, ez? Kanposen baserria, Goierrin, taldearen entsegu lokala pandemian zehar, eta hor sustraietara itzuli zen taldea, eta hortik abiatzen dute, ez? Aipatu duan bezala, bertakoa izateren garrantzi horretatik, ez? Eta diskoan 10 kantu bildu dituzte, eta horietako asko omenaldi txikiak dira, ez? 8 txikian kanta esaterako bertsolariei egiten die aipamena, euskarari zentzu batean, eta beste kantueten ere taldearen sustraiei, zaletuei, eta bestelako gaiak tratatzen dira. Musikalki punk rock eremuan kokatzen da taldea, punkoiaren zertzelerak bazituzten lehen garaian, eta pixkanaka garatuz joan dira, eta gaur egun estilo amerikarra edo alemaniarra duten kantuak jorratzi dituzte. Garatu dute kantatzeko era, garatu dute gitarren tratamendua, eta disko honetan esan daiteke taldeak beraiek aipatuta, benetan lortu dutela behingoz buruan zuten soinu hori, azken sustraiak taldearen soinua, gaur egun Goierri diskoan topatzen alduguna delako. Eta orain gainera diskoa aurkezteko bira murrilduta da banda, eta datozen egun eta asteetan agertokietan ariko dira baita ere, ezta? Bai, alaxe da, taldea zuzen ariko da, lehenengo geltokia asteburu honetan izango da, Atarrabiako Toten aretoan, Deskontrol eta Delio taldearekin, eta hortik aurrera uda beroa izango du taldeak, ez? Badakizu, azkenean musika talde batek bere inguruan doan guztiarekin batera, ez? Azkenean hainbat kontzertu ere ezin dituzte eman, lanak eta bestelako konpromezuak medio, baina hilabetean pare bat aldiz ikusteko aukera izango da azken sustraiak agertoki gainean. Eta bide horretan, Beasainen, Oteizan, Amurrion edo Donostin izango dira, asteburu honetatik hasi eta uztaila bitartean, eta gero ere gehitzen joango diren beste hainbat emanaldi. Azken finean esan daiteke, azken sustraiak taldea eremuko talde gehienak bezala, punk rock talde gehienak bezala, diskoak ondo daude, soinu ona lortzen dute, baina zuzenean egiten dute estanda kantu horiek, ez? Azkenean zuzenean estanda egiteko sortua diren kantuak baitira, ez? Bai ez, bainera, esan duzunez, badago aukera nahikoa, ez? Horixe lehen pertsoan ikusteko, beraz, data horiek gordeta, mila esker Koldo, izango gara gaur gauean, pantailetara baita ere, ez? Aipatu dituzunak eta gehiagoren berri izateko hurrengora arte. Horixe da, mila esker zuei. Eta kulturarloko kontuekin jarraikin, Getxo Foto nazioarteko irudi jaialdiak 22 artistaren lanak erakutsiko ditu ekainaren 1-tik 25-era erne. Eta aurrela iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara, laster gara bueltan elkarrizketa nagusiari heltzeko, ez daitezte urrutikoan.
dena duten horiek bidean aztu gabe Maialen eta Miren Maialen irunen kontzientzak ez duten dena ondo zigoan bariatu zuen arte Baiten elkartean jolizaren bertsoa desberdin izundatutakoen batasuna Saioak irunan agitan garbi ezana mundua ederra boa da Urbilduz bazterrera Zeazaz zantaz barrakazaz zabakuan Izuntzaren epizau Zandiren ikanen Bada, 12:00 iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen daukagu gurekin Naiara Goia Arantzazu Labeko zuzendari nagusia, ondo etorri gurera. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, eta tira, hasteko demokraziari buruzko ulermenak gurean txostena bera, ikerketa bera aurkeztu zenuten orain gutxi, hor badira, azpimarratzekoak badiren hainbat datu interesgarriak oso 2073 herritarren ahotsa eta pertzepzioak ez jaso dituzue, zer da nabarmenduko zenuketen lehenbiziko puntua? Nik aipatu lehenik eta behin ikerketa proiektu hau 3 unibertsitateekin lankidetzan egin dugula, Euskal Herriko Unibertsitatearekin, Mondragon Unibertsitatearekin eta Deustuko Unibertsitatearekin, da zuzen ere, demokraziari buruzko pertzepzioak edo ulermenak gurean jasotzea helburu izan duena, beraz ikerketa eredua bera ere, kolaborazioan izan da berezia. Eta nik lehen lerroburu edo lehen emaitza bezala esango nuke demokraziak jaso duen babes zabala, 10 Euskal Herritarretatik 9 esan duelako erregimen gustokoena edo lehen etxi duena demokrazia dela. Hortaz, hori hasierako lerroburua, aipatu baita lehen emaitzak direla, oraindik aztertu gabeak, analisia egin gabeak, eta lehen irakurketa bada orain zabaldu duguna. Bai, ez zintza bain desgarriaina, justu egia da gurean, ez, hauteskundeak gertu ditugula, halako datuak, eta ez, pertzepzio horien jakitun izateak beti, ez, garrantzia baduela, eta aipatu duzun horrez gain, azpi lerroburu horietan sartuta zer da mahai gainean jartzekoa? Ideia esanguratsuak edo kontuan hartzekoak behintzat jaso ditugu lehen irakurketa horretan esan bezala, eta horietako bat lehenengo eta behin demokraziaren babes zabala da. Gero bestalde funtzionamenduaren inguruan galdetzen denean hor pixka balorazioa jaitsi egiten da. Beste ideia esanguratsu bat izan daitekena lehen irakurketa horretan da, 3 herritarretatik 2 uste duela sistema politikoan eragiteko herritar arruntak ez daukala aukerarik, nolabait islatzen da, ez, zatiketa hori herritar arrunta eta sistema politikoaren artean. Badira baita ere nabarmentzekoak diren beste ideia batzuk parte hartze ereduari dagokionean, adibidez boto bidezko ordezkaritza lehenesten du gehiengoak, baina bada eren bat esaten duena, egun ordezkaritza sistema gainditzen duten beste eredu batzuk ere lekua izan dezaketela. Beste ideia batzuk demokraziarekin balioan jartzen dituztenak, dira adibidez askatasunak eta eskubideak izatea, justizia berdintasuna, eta ez dia hainbeste balio ematen adibidez alderdi politikoei, edo hauteskundei, edo alternantzia sistemei. Eta beste ideia bat, hasiera batean baita ere, deigarria izan daitekeena da, galdetegia osatu dutenek, gobernuetan balioak eta printzipioak izateari eman diotela garrantzia eraginkortasunaren gainetik, baloratu duten gauza bat izan da hori. Eta horrek nolabait Euskal dimentsio moral horren balioan jartzen du. Eta agintari dagozkienez, printzipioak eta balioak aitortzen bali madizki ere, baita ere prestakuntza eta eskarmentua izatea hobesten dute. Hortaz, hasierako ideia batzuk dira horiek, eta oraindik hobeto esplotatu, gurutzatu eta aldagai soziodemografikoekin landu behar direnak. Badago horrendik tiratu, eta lehen argazki hau egiten zabiltzana Naiara, halako datuak, halako erantzunak espero ziren modu orokor batean, ez naiz da oraindik ere setu egin behar diren? Nik uste ez da lehen begiratuan ez da sorpresa handirik, eta alderatzen bali badugu Europa mendebaldeko beste eskualdeekin, badira gurean, eredugarritzat hartu daitezke lehen irakurketak, adibidez hori 10-9 demokrazia babestearena, beste eskualde batzutan hori askoz baxuagoa da,
Bestela, funtzionamenduari dagokionez eta nolabait kultura demokratiko sakona duten eta gurekin alderagarriak diren eskualdeekin, antzeko jarrera kritikoak ikusi ditugu demokraziarekiko, islatu da baita ere gaur egungo demokraziaren balizko krisi horretan hitz egiten den herritarren eta sistema politikoaren arteko zatiketa hori baita ere agerian jarri da euskal gizartean. Orduan, lehen irakurketa batean, nahiko sorpresa handirik ez, esango nuke. Eta tiraz, aipatzen zailtzaren nola badugun barneatuta ez demokrasia sistema baten barruan bagarela, eta ontzat jotzen dugu ez, gehien bat, hala ere egia da ez dela kontzeptu bat zeinetaz hitz egiten dugun ez, normalean, zergaitik aukeratu duzu ez, demokraziaz galdetzea? Demokrazia Arantzazulaben egitekoarekin oinarrizko lotura duen esparrua da. Beste alde batetik egun, pilpilean dagoen gaia da, demokraziaren krisia, herritarren desafekzioa, atxekabe politikoa, alako gaiak pilpilean daude, batez ere mendebaldeko herrialdietan, eta orduan bada hainbat ikerketa eta hainbat lan egiten ari dira, bai hemen gurean eta baitaren nazioartean ere nolabait kezka horri argia bilatu nahian, eta bazen gurean hainbeste landu ezen galdera bat, eta hain zuzen ere hau, zeintzuk diren ulermenak, edo Euskal Herritarren pertzepzioak demokrazia sistema bezala horren inguruan, eta hori nahi izan dugu mai gaineratu, eta ikerketa hori abiatu nahi izan dugu, eta baita ere diodan bezala Arantzazulaben egitekoarekin lotura zuzena duelako, nolabait guk lankidetzazko gobernantza sakondu nahi dugu, eta bai abiapuntuko hipotesia da, edo lankidetzazko gobernantza planteatzen da nolabait demokraziaren krisi honi, alternatiba bat edo soluzioa bilatzeko irtenbide gisa. Eta horregatik oso oinarrizko gaia da gurean. Eta lan horretan aurrera egiteko, bintzat tresna abiapuntu bezala ez hor badugu, herritarren ahotsa. Eta zentzu horretan aipatu zuet nola oraindik ere setu egin behar da informazio guztia, bala ere zer da hortik atera nahi duzuna edo zer pausu falta dira egiteko? Horren esan bezala, orain lehen galdetegi honen emaitzak gizarteratu ditugu, eta jarraian modu ezberdinetan jarraituko dugu lanketa egiten. 3 unibertsitateek datu horien esplotazioan edo ikerketa analitikoan jarraituko dute, datua gurutzatu, segmentatu, ondo zatikatu eta hobeto ulertzeko horien esanahia, eta nik uste dut hortik aterako direla oraindik ere emaitza esanguratsuagoak, hori datozen hilabetetan egingo da, eta aldi berean paraleloan baita ere mintegi ziklo bat edo mintegi sorta bat abiatuko dugu, hemen atera diren lehen emaitza hoben inguruan, pixkat eztabaida sustatzeko, ez bakarrik unibertsitateekin edo ikerlariekin, baizik eta baita ere, edonorekin, gaian interesa duen edonorekin, eta pixkat hori debate hori sustatzeko, eta ezagutza hori zabaltzeko. Interesgarria bada, eta gainera ez hainbat kontu baituzue esku artean, beste alor batera edo pasako gara, izan ere orain gutxi ere nazio txikien aliantza ditudako topaguneaz, topaguneekin ibili zarete esku artean ezagutzen ez duena entzat, edo enteratu ezen entzat, konta guzu agian zuko beto ez, hasteko zer den? Guk horrela deitu diogu nazio txikietan berrikuntza ekosistemak sustatzeko aliantza, eta pasaden astean izan genituen Arantzazulaben egoitzan nazioartetik torri diren berrikuntza profesionalak, berrikuntza liderrak, nola Estonia, Finlandia, Eskozia, Irlanda, Kanada, Frantzia, hainbat herrialdetatik etorri diren adituak eta profesionalak, eta nazio txikien definizio bat ez balima daukagu ere, bilatzen duguna da Euskal Herriarentzat bai tamainan, eskalan, aldagai soziokulturaletan, ekonomikoetan alderagarriak diren beste eskualde eta erregioak batzea, eta nolabait berrikuntza ekosistemetan, gobernantzaren berrikuntzan, esperientzia aurreratua garatzen ari diren eragileak batzea. Eta hori zergatik esaten dugu, erregio txiki horietan zergatik jartzen dugu fokoa. Uste dugulako, inork ez du ukatzen, erronka globalak ditugu momentu honetan mahai gainean, krisi klimatikoaz ari gara erronka demografikoaz, desberdintasun sozialez, hainbat ditugu, horiek globala balima dira ere, ikusten dena da, edo abiapuntuak hipotesia da, nazio txikiagoek edo eskualde txikiagoek badaukagula malgutasuna, arintasuna, erantzun propioak, gure kontestu tokikoari, lotuak emateko, eta baita ere badaukagula malgutasun hori edo eraginkortasuna erantzun jasangarriagoak emateko, gobernuekin daukagun loturagatik, nazio handiagoek agian, dituzten oztopo administratiboak edo egiturazko horiek, ez ditugulako, eta uste dugulako hemen
horrelako lekuetan garatu ditazkegula esperimentaziorako espazioak, zeinetan sare hauek, berrikuntza nola txertatu erronka hauei modu jasangarrian, eta tokiko kontestuari lotuta edo tokiko balioi lotuta erantzun propioa emateko. Orduan, identifikatu ditugu, benetan jende interesgarria, praktika aurreratuak egiten ari dena da bilela aipatu dituan herrialdeetan eta beste batzuetan, eta hori egin nahi izan dugu. Azken hilabete askotako lana da, elkarrekin ibili gara online mundu hortan, ikasketa partekatzen, elkar ezagutzen, eta lehen topaketa bat egin genuen Arantzazun lehen astean. Eta hori da nolabait sare hori egin indarrak batzeko, ikasketak jasotzeko, eta erronka global hauei tokitik, erantzunak emateko sare eta praktika berritzaileak sustatzea da helburua. Izan ere ikasteko bada ere, eta egindakoak elkarbanatzeko nazioartera behiratzea bada oso garrantzitsua dela ere tokitik abiatzeak ere badu pisua, zergaitik tokitik abiatu. Azkenean, erronka horiek guztiontzat globalak balima dira ere, iruditzen zaigulako erantzunak propioak izan behar direla, norbera beretik eman behar duela bere erantzuna, eta gainera horretan dimentsio soziala, kulturalak izan dezaken eragina, garrantzitsua dela, eta hortaz hori aintzat hartu behar da, zalantzari gabe, eta beste alde batetik baita aipatu dudan, hauek eskatzen dute arintasun bat, eskatzen dute orengo soluzioak eskatzen dute, gauza berriak esperimentatzeko, aukera malgutasun hori izatea, eta nik uste dut gure tamaina egokia izan daitekela, ez delako oso txikia, ze normalean oso lokalak diren edo tokikoak diren esperientziak gero eskalatzeko zailtasunak dituzte, baina gu badaukagu tamaina bat egokia, nolabait erronka hauei, berrikuntzatik, perspektibatik, erantzun propio horiek emateko. Aipatu duzu nola barru horretan hainbat alor aurkitzen diren, hala ere lehenbiziko topagune horretatik, zer ondorio nagusi ateratzen dituzuezuek? Ondorio nagusiak izan dira, badela nolabaiteko borondate bat, elkarrekin lana egiteko, epe motzeko helburuak finkatu ditugu, adibidez datozen hilabetetan, hilean behin sortuko dugu halako espazio bat, virtuala, internetean, bakoitzak bere esperientzia eta praktika aurreratuak partekatuko dituen, erronka hauei erantzunak emateko, eta nolabait, elkar ezagutzen sakontzen jarraitzeko, lehen pilotu batzuk edo lehen proiektu batzuk baita ere identifikatu ditugu, elkarlanean egiteko, eskualde edo erregio ezberdinen artean, nola berrikuntza ekosistemak sostengatzeko finantzazio mekanismo eredu berrien inguruan arakatu nahi dugu, eta horiekin esperimentatu nahi dugu, baita ere trantsizio ezberdinei sozioekologikoari erantzuna emateko erregulazioaren esparru horretan baita ere asko dago egiteko, eta benetan praktika aurreratuak aurkitzen dira, hainbat munduko hainbat lekutan, orduan horiek gurera ekarri nahi ditugu, eta horiekin esperimentatu nahi dugu, orduan hasiko gara pixkanaka elkarrekin proiektuak egiten, berrikuntza profesional ezberdinekin, gobernu aurreratu ezberdinekin, eta horiek guztiak sostengatzeko, eta inpaktua handitzeko edo biderkatzeko finantzazio iturrien esplorazio egingo dugu, eragile batzuk hartu dute bere gain ardura hori, azkenean dirua behar da eta finantzazioa behar da, egitasmoak gauzatu ahal izateko, eta badira, zeintzuk dira, diru iturri eta finantzazio iturri lor ditzazkegu, elkarrekin proiektua begaratu ahal izateko. Garapena izan ere ez, badauka oraindik ere honek, adi jarraituko dugu, eta Arantzazu Labetaz hitz egiten gabiltza, tarteka aipatu dituzu zein helbururi erantzuteko, edo zertan ari den lanean, hala ere horretan sakonduta nahiara konta iguzu zer da edo zergaitik sortzen den Arantzazu Lab? Arantzazu Lab gizarte berrikuntza laborategi bada, baina gure fokoa gobernantzaren berrikuntza da, edo lankidetzazko gobernantzan sakontzea eta berau edatzea da gure laborategi bezala dugun helburu nagusia. Ez zer da hori, azkenan batzutan hitz potoloak erabiltzen ditugu, jakina da, erronka handiak ditugula mahai gainean, hori ez du inork ukatzen ez, baina nola eman behar diegu erantzuna erronka horiei, eta hor, abiapuntuko hipotesia da, alde batetik erakundeek, banakako erantzunak ezin ditugula hemen, gobernuek eta erakundeek aitortu dute, azkenean beraien ezintasuna, dituzten egungo egiturekin, beraiek bakarrik erronka hauei erantzuna emateko, beste alde batetik, bada lehen demokraziaren gaiari lotuta aipatu dugun, nola aiteko geroz eta desafekzio edo arrakala handiagoa gizartea orokorrean herritarrak eta erakundeen artean, eta hortaz, nolabait erronka horri aurre egiteko, hipotesia da, erakunde, gizarte zibila edo herritarren arteko sareak, gizarte eragileen arteko sareak indartuta bakarrik aurre egin ahalko diegula
aurrean ditugun gizarte erronkei, ez? Eta orduan, nola egin horrek hortan zentratzen gara gu, nola berpentsatu behar ditugu harreman ereduak erakunde eta gizartearen artean, zeintzu dira beharrezko ditugun egiturak, zeintzu dira beharrezko ditugun gaitasun berriak edo lidergo mota berriak, nola sostengatzen dira praktika hauek edo ze finantzazio mekanismo berri behar ditugu, horrelako paradigma berri guzti hauei erantzuna emateko hortaz, hori da gure fokoa, guk uste dugu horretarako sareak indartu behar direla, topagune berriak behar ditugula, sensibilitate ezberdinak batzeko, baterako sorkuntza hori edo elkarrekintza hori sustatzeko, eta horretarako behar ditugu metodoak, tresna berriak, galdera berriei erantzun berriak, eta hortan zentratzen gara, ez? Nolabait, zer den gizarte erronka hauei erantzuna emateko behar ditugun harreman eredu berriak, gobernantza eredu berriak, eta horiek nola lurreratzen diren, nola artikulatzen dira eragile ezberdinen artean, eta horrek ezinbestean berrikuntza eskatzen du. Bai, ez aipatu zu gainera horre arrakala ez, erakunde handien eta agian ez, herritarren artekoa, Arantzazu Labek berez ez, ibilbide oso luzea ez dauka, hala ere agian bai ez, momentu klabe batean hasten dela jokoan, edo sartzen dela joko honetan, eta analisia oso luzea izango da ez, herritarren eta atxikimendu falta horrena. Hala ere ez, zein panorama ez, zein panorama zegoen gurean, ez zuek lanean hasi zinetenean? Nik uste diagnosia hori zen, ez? Nolabait halako zatiketa bat, herritarrak eta erakundeen artean, bazen baita ere, eragile asko daude eta egitasmo asko daude garrantzitsuak beharrezkoak gertatzen ari direnak gurean, ez? Baina, nolabait bazen behar bat, ez? Elkarrekintzarako espazioiek bilatzearena, lankidetza kultura bat sustatzearena, gaitasun berriak txertatzearena, hori ez da aldatu, 3 urtetan, guk 3 urte bakarrik daramatzagu, eta baina, nik uste dut 3 urtetan bai oinarri bat, ezarri dugula, oinarri sendoa kontsolidatu dugu, praktika gure lan eredua, pixkat berrikuntza eta praktika eraldatzailea sustatzea da, metodo berriak, egiteko modu berriak txertatzea, bai erakundeetan, bai elkarlana sustatzea eragile ezberdinen artean, hortan dihar dugu, ez? Eta orduan, gure 3 urtetan, ez? 3 urtetan lortu dugu nolabait babesa gure herriko erakunde nagusiena, 13 erakunde gako daude gure gobernantza egituran, beraien babesa edo laborategia sustatzen dutenak eta babesten dutenak, horrek ematen dio zilegitasuna laborategiari. Nik uste abiatu ditugun praktikek eta sustatu ditugun elkarlanek baita ere sinesgarritasuna eman diotela, hasierako sinesgarritasun hori, eta orain dagokigula egitasmoia kontsolidatzea, baita ere pixkat praktika ausartago batzuk bultzatzea, eta horrekin geratzen naiz, ez? Azkenean laborategi bat zerotik hastea edo baitu bere erronkak, baitu bere zailtasunak, pandemia betean abiatu ginen gainera, baina geldituko nintzateke alde positibo horiekin, ez? Nolabait landu ditugun harremanekin, eraikitzen ari garen sareekin, abiatu ditugun proiektuekin, eta nolabaiteko gobernuen eta erakundeen eta gizartearen arteko harreman eredu hori eraldatzeko gure alea ematen ari gareneko aitortzarekin, horrekin. Bai, ez, gainera tira ez daipatu zu, 3 urte 2020an osatu zen, eta, momentu hartatik zu izendatu zintuzten zuzendari nagusi, ja, agian ez da egite pertsonagoa den galdera edo ez, baina nola izara bizitzen zu ez, prozesu guzti hau? Oso modu intentsoan, ez? Eta azkenean da hori zerotik gauza bati forma emateak, abiatzeak, ez? Zailtasunak baditu ere ederra da, ez? Eta nik uste oso 3 urte onak, benetan onak izan dira, eta aipatu dudana, ez? Nik uste saiatu gara gure alea ematen, ez? Bai erakundeekin lankidetzan, gizarte eragile ezberdinen arteko harreman horiek sustatzen, nazioartean egin dugu esfortzu handia baita ere, nazioarteko praktika horiek baita edo metodoak edo ikasketa horiek gurera ekartzeko, gurera egokitzeko, baina baita ere gure herria nazioarteko sare horietan posizionatzeko hortaz. Oso esperientzia positiboa izan da, ez? Eta hasi baino ez gara egin, eta indarrez eta motivazioz, ez? Jarraitzeko aurrera.
Bai, ez, horbestak bestez, aipatu zu tarteka, baina foku nagusi bat bai gobernantza ereduen eraldaketan baduzue jarria, ez, eta berrikuntza zaritu zara asko ere, baina berrikuntza gaur egun, ez, geroz eta azkarrago doana, ez, nola elkarlotzen dira bi kontzeptu hauek? Nik uste dut berrikuntza egun ditugun erronkak eskatzen dutela, ez? Egiteko modu berriak, eskatzen dute pentsatzeko modu berriak, balio berriak mailaren gainean jartzea, ez? Eta berrikuntzaren ikuspegitik hori da, ez? Harreman eredua eraldatu nahi baldin badugu, gauza berriak testatzeko ausardia izan behar dugu, haiekin lan egitekoa, normaldean hain eroso sentitzen ez garen espazio horretan nabigatzen jakin behar dugu, ezta? Eta nik uste dut denok aitortzen dugula, topagune berriak behar direla, ezagutza berria behar dugula, dagoenaren gainean eraikia, ez da zerotik hasten, noski, ez gauza asko gertatzen ari dira hemen. Baina, hori da berrikuntzatik ez egiten den ekarpena, ez? Nola behar ditugu etorkizuneko erakunde berriak irudikatu, behar ditugu gaitasun berriak baita ere gainartu, ez? Aurrean ditugun erronka hauei aurre egiteko, eta hori da, ez? Berrikuntza eta edo zein espazioetan txertatzeko moduan, nola ausardia hori txertatzen den, gauza zure erosotasunetik aterako zaituena, tresna berriak ekartzeko, marko berriak proposatzeko, eta horrek oso bat egiten du, ez, gure egitekoarekin edo gure lan ereduarekin, guk gure lan eredua berritzailea eta eraldatzailea izatea nahi dugu, eta horretarako hausnarketa, ikerketa, esperimentazioa eta divulgazioa uztartzen ditugu, baina egiteko modu oso jakin batekin, eta da beti lankidetzak sustatuz. Uste dugu, bakoitzak beretik ezin dituela soluzio guztiak izan, bakoitzak beretik modu individualen ez daukagu ezagutza guztia, orduan hor berariaz ez egiten dugu esfortza handia lankidetza horiek sustatzeko, normalean elkartopo egiten ez dutenak batzeko, kultura politiko ezberdinekin lan egiteko, lehiakide direnak gurean, gure topagunean batzeko. Eta hori lankidetza da gure egiteko moduen ezaugarri jakin bat, eta beste bat da nik uste gure egiteko guztian ekartzen ditugu, proposatzen ditugu tresna berriak, hurbilpen berriak, berrikuntza teoria berriak, marko berriak gurera ekarri, gurera egokitu eta hemen esperimentatu. Orduan, berrikuntzak berekin dakar baita ere abia da aldaketa, hori guztia, gure egunerokoan. Erne egotea aldaketa guztiari, eta guzti hau gainera ez gizarte justuagoa, kohesionatuagoa, oparagoa eta gizatiarragoa eraikitzeko bidean, erronka ez da bat ere makala, gizarte justuago hori lortzeko bidean, zein oinarritatik abiatzen gara, edo zer aukera zabaltzen dira epe labur bati begira. Formulatu duzun hori gure hasierako bizioa edo epe luzean lortu nahiko dugun aspirazioa da, ez? Eta gizarte justua edo diogunean da, finean aitortu nahi diogulako, ez? Gizarteari edo herritarrari, ez? Beraien gaitasuna baita ere etorkizuna eta agenda publiko hori elkarrekin eraikitzeko, ez da? Eta nolabait gizartea alduntzeko tresnak eta behar ditugu eta horiek proposatzen saiatzen gara gu, gizartea deliberazioan txertatzeko, gizartearekin hausnarketa eta elkarrekintza partekatuko espazio horiek bideratzeko, errazteko, koordinatzeko, ez da? Orduan, hori aspirazionala da, ez? Baina nik uste behar dugula izan gizarte bat, ez? Geroz eta konprometituagoa, geroz eta erantzunkidetasun handiagoa duguna baita ere, ez? Guk herritar bezala badaukagulako ez eskubideak bakarrik, baizik eta baita ere gure konpromiso maila, ez? Eta jarri behar dugulako, ez? Azkenan denon artean elkarrekin eraikitzeko aurrean dugun etorkizuna, eta hori da, ez? Pixkatkuk bilatzen duguna. Eta bide, ordan Euskal Herritik ez zer nolako ekosistema bat edo zabaltzen zaigu ez, aipatu dituzu, esan duzu nola, irain batera ez, honetan lanean, norabide horretan ez, zala ere ez, hori osasuntxu dago Euskal ekosistema ez, horretan lanean diharduena? Nik esango nuke Euskal ekosistema eredugarria dela, ez? Alde batetik erakundeen aldetik badira benetan estrategia aitzindariak lanean, hain zuzen ere, jakintza kolektibo hori eraikitzeko, etorkizunaren eraikuntza kolektibo hori egiteko, bai aldundi ezberdinetan, eta Eusko Jaurlaritzan bertan, eta toki mailan ere bai, gizarte eragile asko dabiltza jardun horretan baita ere, orduan nik uste dut Euskal gizartea beti izan dela konprometitua, ez? Eta hor, ditugula aldagai batzuk, ez? Oso tradizioz gureak direnak,
Guk beti aurkitu dugu euskal gizartean komunitatearekiko konpromiso maila bat, baditugu erantzukidetasun bat, eta ardura bat, eta jakin izan dugu, garaiz zaietan, berrasmatzen, egokitzen, indarraldi handiak izan ditugu, eta orain nik uste dut hor ditugun balio, hala ere gizarte bezala, seguraski gizarte globalek dituzten erronka berak ditugu, geroz eta gizartea individualistagoa da, eta lehen aipatu ditugun beste erronka ezberdinak, erakundeen ezintasuna baita ere, eta orduan, hor guztian eraldaketa eman behar da, baina nik uste baliatu behar direla, guk berezko ditugun balio horiek, berezkoak daukagun ekosistema eta sare hori aberatsa, aurrean ditugun egungo eraldaketa hauei ere baita ere gure erantzun hori emateko. Aipatu dituzun guzti hauek kontuan hartu da bukatze aldera, modagatik, aipatu dugu jarri dugu begibista edo euskal ekosistema honetan eta etorkizunetik, bertoko etorkizunetik zer espero dezakegu. Nik uste dut etorkizuna denon artean eraiki behar dugula. Hori da lehena. Eta horretarako, badira estrategiak, badira egitasmoak, badira eragileak martxan, eta ez dagoela atzera bueltarik, ez? Beraz, orain dagokigu, ekitea, ari garen bezala, eta bai guk, eta batez ere, gure atzetik datozen urrengo belaunaldiek, etorkizun hobe bat izan izaten. Premisa horri helduta utzi behar dugu elkarrizketa, mi esker nahiara gurekin izatearen gertudi jarraituko ditugu, aipatu dituzunak eta etorriko direnak, etorriko baitira, horixe mi esker eta hurrengo arte. Eskerrik asko zai. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, maldan bera bideoklipa entzungai eta ikusgai izango duzue Bizi Musika programan. Animatu ikustera. Kaletik goizean, ea bakardadetik egiten dudan alde. Parkeak jendez beteta gon beharrean, denak zaborrez betetan daude. Gauden zibilizazio ontan, tantaka turismoaren txaku eskaparate. Ta bertakoak engantzau salbitxo dekoltan, buru altzagabe porno pagarte. Denbora ez da gelditzen erlojuaren tiktak, soinuak egunero entzuten jendearen pausu errepikakor. Desberdintasunean sistema gaitu berdintzen, kale bazterretik nabil jendeari begira, begiak ari dira pantalla guztien biragira. Ikusten da horpegietan bila gorputza, denok arropa berdina. Nondako nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Nondago nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Aurrera jarraitzen ingurua begiratzen, gaua egin dela argiak hasita itzaltzen. Komertzio txikiak itxi dira tabernara noa amarretan kontzertua zen. Talaudenetan naizel, telonero bikainak baina ez da inorrak ertu. Ze errespetu falta, urrengo helen kanta, pogo erraldoi batean direnean elkar. Egoismoan sartu naiz nire ideietan blai maiz dut. Pentsatu zeri ari naizen zai, mina ematen ditego era honek, besteak begiratuz ez naizala jekoteko gai. Banoa etxera korrika, oera bidean odita, pesimismoa josi baino lehen berbiaraztera makina. Idazteko zaiakera berri bat, baina amaiera beti da berdin. Nondako nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Nondako nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua.
Kaixo, Afrika bibannaz eta musika nire bideoklipa gisa presentatzen nator. Ondino ikusi ez baduzue, badakizu zer egin. Playa klikatu eta dantzatu. Kalera banoa, ezin da falta, musika jaskuetan, erritmoz betean, ere munduan, galdu egiten naiz, soinuetan bilduta, lasaitasunean, musikaren boterea, zinezkoa da, konpara ezina, den aldatzen dan bitartean, uiarra izen dugu, izaten berdina. Musika da oberena. Musika. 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 Bueno, Gorka eta Borja gea, Uztaldi bioken bilangiok eta buruak. Eta proiektu hau sortu genuen guretzako, Lizarran bizi eta lan egiteko eta hortan gabiltza. Argi geneukan nekazaritza egin genuela eta ekologikoan, gizartearekin eta Lizarraldearekin daukagun konpromisoagatik.
zergatik ekologikoa, eskenean gure ingurua eta gure herria zaindu nahi genuelako, eta ikusten genuen produktu ekologiko horiek beharrezkoak ziren hemen eta gure ingurua zaintzeko, zen eta ikusten genuen ondoko baratzetan azkenan produktu kimiko eta pila bat erabiltzen zirela eta erabiltzen dira, eta azkenean produktu horiek gure ibaietara edo eta gure lurrera erosten dira, eta azkenean guk hori nahi genuen ekiditzea, eta horregatikan hasi ginen gure baratza produktu ekologikoekin egitea. Gustatzen gera hemen Lizarran ekoiztea eta harik eta gertuen salmentak egitea, eta hori produktuari gehigarri bat ematen dio, ezta? Hemengo ekoizpena eta hemen saltzeana oso garrantzitsua da guretzat. Egin neguan gaude ilarrak landatzen, borraia eta zia zerba jasotzen, eta pixko bat itxoiten eta lurra prestatzen udaberriari begira. Udaberria martxoa alderan, martxoa pila alderan, tomatea, kuiatxoak eta landatzen hasten geha. Udazken aldera, hasten geha kanpoko landaketekin ere, irai aldean edo, eskarolak, atxikoriak, azak, eta loko produktu guzti horiek. Landarekin nahi deguna da alde batetik polinizatzea, gure kalabazin loreak edo tomate loreak polinizatzea eta lore gehiago ateratzea gero produktuan tomate gehiago ateratzeko, edo kalabazina edo lusoker gehiago ateratzeko, eta gero beste aldetikan ere loreak erabiltzen ditugu depredadoreak, bai adibidez baratzan edo pulgoiari aurka egiteko depredadore asko daude, eta depredadore horiek loreetan eta izkutatzen dira edo bizitzen dira. Loreak dira haien bizilekua eta hortarako loreak jartzen ditugu bai produktuen artean eta bai negutegiko hilaretan. Gure ustaldi bioproduktuak azkenean alde batetik bai dendetan saltzen ditugu eta gero plazara, Lizarrako hemen merkatuan ere saltzen ditugu. Plazara guretzako egitasmo garrantzitsua da eta izan zen. Azkenean nahi genuen sortzea nekazari eta beltzaintzainen merkatua, azkenean hemen Lizarran daukaguna da distribuidoren merkatua, eta guk nahi genuenena izatea da produktoreen edo nekazari eta beltzaintzen merkatua. Hortarako, bai zepaenerekin batera, baita udaletxarekin batera, eta ester udaletzeko teknikariarekin batera, hainbat eta asamblea egin ondoren lortu genuen plazara merkatua Lizarran egitea. Larun batetan egiten da, larun bate hilabetearen bigarren larun batea, eta horrekin nahi genuena da hori, azkenean nekazari eta beltzaintzen merkatua izatea, nun Lizarra eta Lizarraldeko nekazariek Lizarrako foruen parantzan biltzea eta gure produktuak han saltzea. Garrantzia ematea jendeak ikustea bertako ekoizpenak zaindu behar ditugula. Bertako produktua, nahiz eta ekologikoa ez izan, baina bertako produktua izatea oso garrantzitsua dela, zen bestela, bukatuko dugu Nafarroko produktua kanpoan saltzen eta Almeria eta Murtziako produktuak ekartzen. Eta hori ez dugu nahi. Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu
eta gozatu edukiez nahi edan. Astero Nafarroan gertatutakoaren berri jakin nahi baduzu politika, ekonomia, gizartea, kultura eta kirola aintzat hartuta Nafarroako eragile eta instituzioen eskutik elkarrizketak, albisteak, erreportaiak eta analisia eskainiko dizkizuegu. Ez etzazue galdu Gaztelu Plaza ostiralero, 10:00 Hamaika telebistan. Islanat da duela 15-16 urte eduki genuen amets bat, eta nahi genuen enpresa bat sortu edukitzea hanka sozial bat, inguru giroarekin ere errespeto zuena, eta orduan idei ona iruditu zitzaigun isolamendua fabrikatzea saltzen ez diren egunkariekin, langileen eskubideak errespetatzen direnak, ekologiarekin ez dugu kontaminatzen, aurrezten dugu energia. 2.500 metro karratu ditugu lokalak, eta daude zatitutak, leku batean daude bulegoak, beste leku batean hemen bertan egiten dugu formakuntza instaladoreak formatzeko, beste aldean daukagu makinan fabrikatzen dugun isolamendua. Egunkariak azkenean papera etortzen da zuhaitzetatik. Beraz badauka komponente bat dena naturala dena, eta gainera erabiltzen ditugu saltzen ez diren egunkariak, gaizki fabrikatutak dauden egunkariak, orduan egiten duguna da residuo bat edo birziklatu bihurtzen isolamendua. Orduan prozesua oso energi gutxi kontsumitzen dut, eta azkenean da egunkaria desfibratzea molino batekin, beraz produktu osoa ekologikoa da, eta gainera ekonomia zirkularrean sartuta. Egiten dira zulotxo batzuk hormetan, eta makina hauen bitartez eta haizearekin egiten da zelulosa insuflatu. Baditu ezaugarri batzuk oso bereziak, bat da desfase termikoa deitzen dena. Da isolamendua gehien mantentzen duen temperatura etxearen barruan. Udan adibidez, teilatu bat isolatzen baldin badugu zelulosarekin, mantentzen du temperatura 12 ordu beroa sartu gabe, eta neguan kontrakoa. Eta gero transpirablea da, ez ditu kondensazioak sortzen, eta batez ere dira ezaugarririk nagusienak. Gu egiten duguna da fabrikatu isolamendua, baina isolamendu mota hau aplikatzeko behar dira halako makinak. Orduan, halako makinak ikasi behar da nola funtzionatzen duten, gero etxeetan nola aplikatu behar den ere bai, eta orduan daukagu instituto bat, hemen erakusten diogu, formakuntza ematen dugu ikasi nahi duen jendeari, enpresei, instaladore moduan formatzeko.
Ordu bata pasata iritsia solasaldiaren unea, eta horretarako hemen daukat alboan Miguel Aizpuru, ondo etorri. Eguardion, zer moduz. Eta gaurko legebiltzarraren osoko bilkura erreparatuko diogu une batez, ez dugu izan tarterik ondo ikusteko ez zertarako eman duen eztabaidak, baina bai ondoko gaia zaritu direla, ez? Galdakoko udalerriko biktimen zerrenda ofizialean terrorismoa erabili duten pertsonak sartzea errefutsiatzeari buruz aritu dira, izan ere PSEek eta EAJak, ez? Eraman dute eztabaida honek eztanda egin zuen orain aste batzuk, ez? Arantzairen webgune, famatuak egin diren webgune horien bueltan, ez? Aste batzuk pasa diren honetan, ez? Nola erreparatzen diozu auzi horri? Bai, nik uste dut hauek izango direla ez polemika honen azken mugimenduak, ez da? Zen eta nik ia bukatu txate emoten dut kapitulu hau eta onerako, Zen eta nik esango nuke, polemika arraro bat izan dela, ez da? Zen eta, PSEek atera zuen momentu batean, bakarrik udal batean, Galdakao, nik esango nuke horre bai interes elektoralista bat egon alzala. Nik ulertzen dut, kasu honetan, igual webgune hau beste modu batean berregituratu edo behar zala, edo bereiztu, ez da, kasu batzuen eta beste batzuen artean, esen, eta ulertzen dut, bai, etako biktimetan sortu alzuela, pizka bat keska edota dolua, ez da, baina esango nuke, claro, polemika askoz aratago juten zala, zen eta esan bakarrik udal bakar bat, baizik eta udal asko, eta kolore politiko ezberdineko udalak, eta gainera, azken finean, web horri hori esan Galdakauko udalekoa, baizik eta Arantzadik egindakoa, eta, lan, investigazio lan handi batekin, eta, ulertzen dut, igual, web horrien egiturak eta beste modukoa izan behar zala, ez da? Baina, azkenian, ikusi dugu, Arantzadik eskatu duela web hori udaletxetik kentzea eta kendu egin da, ez? Horregatik esaten dute polemika nik ia bukatu txate emoten doala, baina, aratago juten, esango nuke, oraindik ere, badauzela, bizikidetxan, gatazkaren bukaeran oraindik ere, ja da marka bat pasatu da, eta barik, 5 urte eta disolbatu egin zanik, baina oraindik ere, bizikidetxan gelditzen dira, erronkak eta arazoak, eta imaginatzen dut, sortuko direla, hau bezalako polemika gehiago, baina, esango nuke lan asko gindala, eta, eskertu aldugu gaur egun Euskal Herrian, elkar bizitza nahiko positiboa izatea, nahiko baketsua, eta, pausu gehiago emon behar dira, eta errelatoaren eztabaida egongo dela, baina, astu behar gara, errelato bakar bat inposatzearen diskurtso hori, ez da zen, eta ni ziur nago gero eta hau errelatoa anitza izan behar dela, eta izango dela, eta, horrek ez du esan nahi, ez dakit, talkari gertatzea edo, igual konpartitu behar dugu danok, errealitate hori, errealitate anitz hori, eta nire ondorioa gainera da, igual gizartearen interesen edo eta arazoen edo arduren artean, momentu honetan igual ez dauzela arazo hauek, baizik eta gehiago arazo materialak edo egunez eguneko arazoak edo orain udal kanpainetan ikutuko diren beste gai batzuk eta ez memorianen gai hau. Ez dira, Juan, ez aipatu duzu gainera zuk elkar bizitza, eta saiatu dira horrautzak mugitzen ez gai honekin, baina egia da gizartari herritarrei eurei honek ez diela agian ez hainbesteko... Bai, hori da, badauz, kolektibo batzuk, hori indarkeria jaso dituzten kolektibo batzuk, eta ezin ditugu ahaztu, eta ezin ditugu beraien erreibindikazioak ez entzun, ez da? Baina esango nuke, gizarte orokorrean, eta momentu honetan, hauteskunde kanpainarekin, eta, udalerrien, ez dakit, egongo diren korporazio berriekin hori, bilatzen dutena, gizarte debatean, debate politikan, beste motatako gauzak direla. Adibidez, hori, eguneko beharrak, edo eta, beraien auzoko, ez dakit, beharrak, edo lan kontuak, bizitzaren kostea, presioak, horrelako, egunezko benetako arazoak. Eta,
bueno, ezin dugu ahaztu memoria kontu hauek, relatoren kontu hauek, baina esango nuke ez dela momentua eta ez dela ondo atera da bate hau. Ez azken finean, herritarren bozka ez, zuk aipatu duzu beste, edo horietatik ere badoala ez, eta gainera, hemen ere ez, gertatu zen azkenean fokua edo, biktima ere bai irten zela ez, Arantzadi elkartea bera ez, ia lana ondo edo txarto egiten zuen jendea baloratzen hasita eta benetan ez, bestelakoa izan barko lukeen. Bai, hori da, bai, bueno, igual gehiagi jarri zan gainea fokua Arantzadiren lanean ez dakitez, eta, lan bazegoen, lana ona zen, eta, denbora gazegina, eta ikerketa potoloa zan. Nik esango nuke igual hor, egon alzan, arazo bakarra, zala, saku berean sartzea ez, oso testu inguru ezberdinetako pertsonak, ez da, klaro, ez dauka, ez dauka zerikusi handirik etaren biktima bat, eta azkenian kartxelan pasatu dan eta urraketa jaso dituen pertsona batetik, ez? Oso testu inguru eta kasu ezberdina dira, eta igual saku berean jartzea izan zen arazoa hor, baina lana ondo eginda zegoen, eta ikerketa ona zan Arantzadik egina. Izan ere askotan hitz egiten da ez, biktima ezberdinen maiez, eta barragez, agian hasierako eta gainera ez, justu alderdi guzti babestutako webunatzuk baziren hasiera batean ez gero egin du eztanda honek, hala ere ez agian ariketa hori da pendiente geratzen dana, ez? Goazen finkatzera, nola nahi ditugun definitu, baina goazen ez, guztia aintzat hartzera eta hortik abiatu ez, halako ikamiketan sartu aurretik. Hori da, bai, nik uste dut, urraketa guztiak jaso dituzten pertsonak errekonozimendu bat merezi dutela. Baina, egia da, ezin ditugula danak nahaztu zen, eta urraketak oso ezberdinak dira, sufrimenduak oso ezberdinak, testu inguruak oso ezberdinak, igual ezin duzu jarri hori saku berean, leku berean, etaren biktima bat, edota estatuaren, ez dakit, indarkeriaren, edo torturaren, edo galen beste biktima bat, baina danak merezi dute errekonozimendu hori noski. Egia, memoria historikoaz ez, aritzen garenean, baina ez, agian aldentzen, bertsio ofizialetatik ez, aldentzen diren bestelako bertsioak, nolabait esatearren ez, traba asko aurkitzen ditugula gurean ez, eta batez ere zorrek agian egiten ditugu gehien. Lana asko dago egiteko ez, hor batez ere hori, estatuaren biktimak izan direnak, errekonozimendu hori jasotzeko. Pausoak emon dira, azken urteetan, Euskal Herriko instituzioetatik bebai lan egin da, aitormenak egin dira, errekonozimenduak, eta baina, klaro, oso zaila da hori egitea Estatu Espainola aurrean daukasunean, eta Espainiar Estatuan oso pausu gutxi emon dira. Ikusi oraindik ere, Gernikako bombardeak eta oraindik ere beraien errua errekonozitzen ez badute, nola aitortuko dute errua adibidez galekin, edota bataion basko espainolekin, edota mertsenarioekin. Orduan hor, egia da trabasko topatuko direla beti. Eta, Espainiar Estatuan azkenian austura demokratiko bat egon arte, ezinezkoa izango da hori. Ez da ipatu duzor adibide batzuk, ez, eta errekonozimenduak eskatzeko horretan, ez, atzokoan ere, eta goiz honetan ere, ez, izan daitugu etaren desagerpenaren ez, 5 urte pasaziren ez, atzoko egunarekin ez, eta hor bestak beste, Iñigo Urkulluk eta beste hainbat politikarik ez adierazpenak egin zituzten, baukagu bideo bat apur bat efemeridea gogoratzeko, eta gero baita ere Iñigo Urkullu eta Eneko Anduezaren kortak ikusiko ditugu. Etak, nazio askapenerako erakunde sozialista iraultzaileak, bere ibilbidearen bukaeraren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Euskal Herriaren eta estatuen arteko gatazkan, etak ziklo bat itxi nahi du. Violentzia politikoaren erabilerak ezaugarritu duen aroa, hain zuzen ere. Halere, estatuek tematuta segitzen dute gure herria aurreko ziklo horretan kateaturik mantentzeko. Konfrontazio politiko soilan duten ahultasunaz jakitun eta gatazkari bere osotasunean konponbidea emateak ekarriko lukeen egoeraren beldur. Eta herritik sortu zen eta orain
herrian urtuko da. Gora Euskal Herria eskatuta. Gora Euskal Herria sozialista. Jotake, independentzia eta sozialismoa lortu arte. Gure etorkizuna da bizitakoak ondo ikastea, bakean eta bizikidetzan oinarritutako etorkizuna eraiki nahi dugulako. Horregatik, ezinbestekoa da eragindakoa eta eragindako min bidegabe guztien aitortzea. Hori izango litzateke gu gaur bezalako egun honetan egun bateko ezinbesteko ekarpena. Bizidegun ambientea naiz eta ondino ibilbidea egiteke dagoen, nik uste desente asko aurrera egin deula eta oraintxo bertan bizitzen ari garen garaiak, garai oso pozgarriak dira, esperantzako garaiak, eta nire ustez, gure historiaren hain ilunak izan diren urte hoiek atzera lagatzia, uste Euskadiri beste kolore bat emon diola. Tira ez, nola iristen diozu edo, zer aipamen egiteko efemeride hontaz? Egia esan nahiko ados nago, eneko andozaren adierazpenarekin, egia da oso garai, esperantzakoak direla gaur egun, zen eta jada hamarkada bat baino gehiago edaramagu violentzia politiko barik, orain dela hori 5 urte eta bukatu zuen bere ibilbidea guztiz, eta zuk pentsatzen baduzu, orain dela 15-20 urte, inork ez zuen pentsatzen, gaur egun, hain urte tarte txiki batean, hain ondo gongo ginela, hori, pakearen eta elkarbizitzaren bidean. Egia da, noiz behan behin agertzen direla polemika hauek, antxinako reminiszentzia horiek itzultzen direla, baina logikoa da, eta bake prozesu guztietan hau gertatzen da, adibidez Irlandan bebai gertatzen da, eta gatazka politikoa eduki dituzten leku eta herri askotan. Baina egia da, hemen emandan prozesuan nahiko azkarra izan dela, eta gaur egun badaukagula hori elkarbizitza sano eta positibo bat, eta egia da, oraindik ere erronka asko daudela, orain mintzatu estatuaren biktimen rekonozimendua, abusu polizialena, edo torturarena, hor bide asko dago egiteko, baina eguneko konbibentzia hori Euskal Herrian nahiko ona dela, eta esango nuke, eta konpartitzen dut, sentsazio hori, ez dakit, askok nahi dute itzuli, adibidez nik Alderdi Popularraren diskurtsoan zuten dut, eta badirudi nahi dute itzuli garai ilunetara, baina ez, gizartea beste oinarri, beste bide batean dago gaur egun, eta zorioneko bidean. Badirudi bestelako egoera arkez, bai elikatzen zuela norre eta Alderdi Popularra horre aipatu zuela tarteko? Bai, hori da, nik ez dut esango, egia da, Alderdi Popularrek bere biktimak dituela eta sufrimendua dutela, baina, justo horregatik ezin da ulertu, beraiek daukaten estrategia, dana hori mugiarazi eta badirudi erredito politiko atara nahi dutela etako biktimetatik, eta nahiko mingarria da, hori ikustea gaur egun, bai. Baina alako aurra pausoak ematen direnean, oraindik ere orain gutxi irten zen berriz ere bai Pasaiako sarraskiaren gaia, judizialki horre bista bate eman zen, Zabaltzaren kasua ere asko hitz egiten da mediatikoki, eta ikusten dugu baina hala ere nola iragan hurbilak, oraindik traba asko baituen memoria eraikitzerako orduan. Bai, eta ikusiko dugu etengabe, batez ere kasu horietan, artxibatu ziren kasuak ikertu barik eta judizializatu barik, eta impunitate osoz jun ziren pertsona asko daude oraindik, eta dana hori berreriki egin behar da, eta noski trabak egongo direla oroar leku guztietan, Espainiako gobernuaren aldetik, berdin zait alderdia, berdin zait gobernu progresista hau kumatzen artean, edo Alderdi Popularraren gobernu bat, beti kasu horietan saiatuko dira oraindik ere dana estaltzen, orduan hor bidea dago egiteko,
ikusi beharko dugu zenolako negoziazioa dut, margina daukaten Euskal Alderdiek, estatuarekin negoziatzeko bide horiek, baina kongresuan bebai ate asko itxi egin dira, eta egin dira saiakerak ikertzeko gertatu zen, adibidez Zabalzaren kasuan orain dauz bide horretan, baina gero ikusten da ez dagoela margen askorik, ez, eta gero, igual, ez dakit, borondate politikoa lortu aldozu Sánchezen gobernaren aldetik, baina justizia gero esaten du inola ere, ez, orduan ni nahiko pesimista naz bide horretan, baina, ezin dugu hori eten, borroka hori ezin da eten, eta, jarraitu behar da bide horretan, ze, egunen batean lortu aldugu, Bai, ez egia da, batzutan argi izpi batzuk agertzen direla, ez da, gainera hori azken urtetan aipatu duzun moduan ez memoriaren esparruan aurrera pausu handiak eman dira, ez da, hori agertzen argi izpi batzuk, baina, karo, egia da, ez, azkenean bide juridikoa bestelakoa edo epaitegiak egiten duten eta bestelako bat dela, eta horrez, naiz da, pentsatzen dugun agindu batzuk aurrera atera daitezkeela, ez gero atzera botatzen dira, eta ikamika horretan. Bai. Claro, eta gainera hori denboraren kontrako borroka da, ez? Denbora gehiago pasala, zailago izango da. Claro, preskripzio hori dago, edo, egin zutenek hilko dira, eta azkenian, gerra zibilaren krimenekin gertatu zen bezala gertatu alda, ez? Guztiz impune gelditzea. Horregatik, azkar aktuatu behar da, azkar jokatu, eta zur, baina, bai, Estatu Espainolaren arresi hori haustea oso zaila izango da. Eta uste zu kontziente badirela, ez, aipatzuzun erloju hori ez, edo, denbora agortzear ere badela nolabait esatearren? Bai, nik esango nuke badagoela hori, Interesetik ere erabil daiteke hori? Bai, baina ez dakit, karo, Espainiar estatuaren aldetik dana pizka bat mareatzea ez da. Claro, esatea igual ez, itxoin, igual orain ez da momentua, igual sortuko dugu komisio bat kongresuan, da hori dana lusatzea eta lusatzea ez da. Eta azkenian ez dira ikusten inolako mugimendu errealik, ez? Eta askotan ikusi dugu, justiziarak hori esetxaren hori, ateistea, esatea ez duela prozesatuko inor, eta impunitate hori blindatzea. Zoraindik ere, egia da, Espainian gobernuak aldatu aldirela, ez? Baina justiziak hor darrai beti ikuspuntu berdinarekin, gertatzen ari da, adibidez, audientzia nazionalean, ez? Adibidez, itxegin aldugu espetxe politikari buruz, ez? Pausu asko emon dira. Eta Espainiako gobernuak behin ez, pausuak emon ditu, eta, zegoen soiko politika hori aldatu egin du, bai. Baina nor jarraitzen du bere betiko postulatuekin eta betiko mendeku politika horrekin audientzia nazionalak. Orduan, Espainiar estatua ez da bakarrik gobernua eta alderdi politika, baizik eta beste estamendu batzuk dauz, eta oraindik ere frankismoaren dinamikak dituzten estamenduak, ez? Ez bakarrik justizia, baizik eta, esan alda monarkia, bai. Eta gainera hortaz, aparte ez, lehen aitortzez eta aritu garela, Gernik aipatu dugu, eta gero atzoko egunean Iñigo Urkulluk min injustu aitortzeko deia luzatu zuenez, nolabait esatearen hau da ez, azken batean urtero alako urte hurrenetan ez, zabaltzen diren mezuak, alako inola erreparatzen diezu. Bai, nik uste dut, ez dakit, igual, adibidez Ezker Abertzaleak egin zuen errekonozimendu hori, min injustuaren errekonozimendua, estatuaren aldetik ordea faltada, ez da, noski. Eta gero bebai nik uste dut bultzatu behar dana, igual, ez dakit, hainbat biktimen arteko dinamikak edo sustatzea, ez da, edo eta, ez dakit, presoak izan diren pertsonen artean eta biktimen artean nahi badute, beti goratzen dut hori Nanclares bidea deitu zana, elkarretaratxe hori, justizia edo reparador hori, sustatzea hori da bideon bat elkar bizitzara egitzeko, noski. Baina, badirudi sustatzen ari dela, momentuz, eta bide hori ireki da, gainera espetxe politikak iritsi zirenetik Euskal Autonomia Erkidegora ireki egin da, eta justizia restauratibo hori bilatzea badago mai gainean gaur egun. Ez ikusteko ditugu oraindik aurrera pausu gehiago beraz ziur, eta gaizaldatuko dugu orain izan ere pantaiak euskarazek
garatu, hainbat proiektu ditu esku hartan ez, hor bada batetik baliabide orokorren eta hezkuntzarako baliabideen zerrendak egin dituela, ez, bi zerrenda liratezke hauek, alere ondo jakiteko, ez, zertan datzan honek, badugu Joritz González kameraren beste aldean, pantaiak euskaraz plataformako kidea, komunikazio arduraduna eta, agian bereziki hezkuntza alorrean aritzen dena gehiago. Kaixo, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Tira, bota dugu gainetik, ez, baina agian zehazten joateko eta ezagutu eta ez, herritarrek baliabide hauen gaineko jakintza izateko, zer den baliabide orokorren zerrenda esaterako, ez, horrekin hasita, zer tramankulu dugu hau, zer tresna? Pantaia euskaraz dakizuen bezala herri ekimen bada, hainbat herri mugimenduk sortua eta hainbat gauzen artean baliabide euskarazko, ikusentzunezkoen euskarazko zerrenda bat egiten dihardugu eta helburua da dokumentu bat prestatzea non edozeinek euskaraz dauden ikusentzunezko baliabideak kontsulta ditzakeen eta ipini ditugu zerrenda egiten ari gara eta estekak ipini ditugu eta helburua hauxe da, ez? Web horrian daukagu, jendeak ikus dezan eta deskargatu dezan, non begiratu, ez? Erreferente bat sortu, zerrenda bat eta hor dauden baliabideen gehiengoa agertzen den dokumentu bat edukitza, izan daiteke ordenagailuan edo non nahi, baina behintzat eskura, zerbait praktikoa eta horrela jakiteko non begiratu, ez? Tita batean, hainbat baliabide eskura izan, askotan somatzen dugu hori dala gabezietako bat, ez? Non begiratu, gauza zehatz bat nahi dut, ez dakit non begiratu, eta dokumentu batean bildu ezkero, erreferentzia bat izan ezkero, dokumentu hori eskura edukitzea. Eta hoxe izan da pixka bat helburua. Esan beharrik ez dago behin-behinekoa dela eta eguneratzen ari garela. Gero eta baliabide gehiago sortzen dira, eta gu eguneratzen dihardugu zerrenda hori. Gainera, sarean galtzeko nahikoa ez badago, ez? Bilaketak ere askotan zaildu egiten zaizkigu eta gehiago ez, halako gure esparru txiki honetan. Eta horretaz aparte ez, aipatu dugunez, hezkuntzara begira, ez, ikaslei begira, zen gurasoei ere suposatzen dut, ez, antzeko tresna bat garatzen zabiltzat ere. Bai, kontuan izanik baliabide zerrenda orokor bat dugula, hor helburua da ahalik eta ikusentzunezko gehien sartzea eta sareetan jendeari eskatu egiten diegu, ez? Zerbait sortzen bada edo jadani sortutakoa bada, mesedez esateko eta horrela hori ere gehitu egiten dugu. Hezkuntzan egin duguna da, ni neu hezkuntzako langilea naiz, eta egin dugu antzeko zerbait, baina helburua ez da hainbeste izan dauden baliabide guztiak sartzea, baliabide guztiak sartzea ezinezkoa da, eta helburua izan da zerbait praktikoagoa egitea, dokumentu labur batean, 2 edo 3 horritan sartu ditugu baliabide oso esanguratsuak, asko erabiltzen direnak, eta irizpidea izan da hain zuzen hori. Zerbait praktikoa, dokumentu labur bat, 2 edo 3 horrikoa sortu, baita ere digitalki esteken bidez web horrietara edo dena delako baliabide horretara zuzenean sar zaitezke, baina kontuan izan dugu inprimatzeko norbaitek inprimatu nahiko balu, irakasle gelan edo etxean bertan edukitzeko formatuak pixka bat egokitua izan behar duela eta ez hain luzea, beraz, helburua pixka bat praktikoa izatea izan da. Eta esan duzunez, ez, ekarpenak egin aldituzte herritarrek, ez, nola egin behar da hori? Guk eskakizuna egiten diogu herritar guztiei, gure web horria dugu, bestela e-maila, pantaiakeuskaraz@gmail.com, oso erresa, sare sozialen bidez, bai Instagram, Facebook, orain TikTok iriki berri dugu, Twitter, eta hainbat bide ditugu, eta edozein bideetatik, eskatzearekin nahikoa izango litzateke. Oraingoz, zerrenda oso luzea dugu, baina lehen aipatutakoa. Segurazki guztiak ez ditugu izango, eguneratzen ari gara,
eta etengabe eta ongi etorria guk hori da nahi duguna. Guztia agertzea eta jendeak eskura izan ditzan modu erraz batean, hori da helburua. Beraz, denon artean sortutako zerbaita, gu egin dugun bakarra da denak bilduko dituen dokumentu bat sortu, praktikoa izan dadin eta burua uste hori kentze aldera, ez? Sarean nabigatzen ibili beharrean da denbora galdu beharrean, dokumentu batean sartu eta hor bertan laburtuta dago baliabidea zertan datzan eta esteka, zuzenean. Ezagutzen ez duena entzat, mentxe azalpena eta, erabilera egiteko, irekia badela, baita ekarpenak egiteko ere, mila esker Joritz eta hurrengora arte. Bale, zuei eskerrak eman eta hemendik hori egin dugun eskakizuna, ez? Irekia da eta ekarpenak egitera gonbidatuta zaute guztiak. Eskerra zuei. Mila esker. Tira, egia da pantaiak euskarazek, pikatekin bide jarri duela azken urtean martxan, zer borrokatu badago, esparru horretan, eta konplexuare egiten dena, baina tira, sortzen dira halako bidetxoak behintzat ekarpenak egiteko. Bai. Bide asko dago egiteko, arlo honetan, beste batzuetan komentatu dugu hemen, oso ekimen positiboa iruditzen zaitzen, eta, gero eta, pantaila gehiago erabiltzen ditugu egunero, eta gero eta garrantzitsua dira eta presente dauze munduan, internet, sare sozialak, mota guztietako plataformak, Netflix edo HBO bezalakoak, eta, klaro, hemen arrisku bat dago, beti hizkuntza handienak, gaztelera, ingelesa, berdin zait frantsesa, irabaztea gero eta leku gehiago eta hizkuntza txikiak, euskara bezala, edo katalana edo galegoa bezala, galtzaile ateratzea, horregatik bermatu behar dugu, hor leku bat eukitzea, interneten, mugikorretan, plataformetan, euskarak leku bat eukitzea, eta zaila da hori, eta, borrokatu behar duzu multinazionalekin eta horrelakoekin, edo eta Espainiako gobernuarekin borrokatu euskarak minimo bat eukitzea streaming plataformetan, eta bide horretan gauz, eta horregatik lan asko dago egiteko eta lan gogorraina. Baina justu esaterako zerrenden asunta hau ere interesgarria esaten duzunaren aritik azkenan idozen bilaketa egiterak orduan handiak diren horiek agertzen zaizkigu batez ere eta hor badakigu zein hezkuntza. Ezkezuk nola negoziatuko duzu hemendik Netflix bezalako enpresa erraldoi batekin, horretarako behar izango duzu instituzioen bultza bai, eta ez bakarrik Eusko Jaurlaritzak izan alduen marginarekin, baizik eta Espainiako gobernuak duen bultzadarekin. Ze bestela ezinezkoa da hori bermatzea, zezu hemengo interlokutore bezala juten bazara Netflixekin hitz egitera, erantzuna izango da, ez da erantzunik egongo. Horregatik, mugitu behar dira tekla euskararen pisua hor bermatzeko eta euskara pantaila guztietan hori egoteko orduan, pantaiak euskaraz egin duen orain ekimen hau estekekin oso interesgarria iruditzen zait, begiratuko dut, zeni interesatzen zait, hori ikusten ditudan eduki asko euskaraz ikusteko aukera izatea. Ez da gainera hor jartzen zaiguna kontrama dela ohitu egin garela halako edukiak euskaraz ez ikustera, eta askotan pentsatu ere ez dugu egiten ez horretako aukera agian badugula edo izan marko genukela. Claro, igual ez duzu pentsatzen, eta jartzen duzu telebista edo Netflixa edo YouTube, eta, claro, ikusten duzu gazteleraz edo inglesez, pentsatzen ez dago euskarazko aukerarik, eta igual badago, horretarako oso interesgarri bitzen zait, bide horretan jarraitu behar dugu zen, eta, claro, triste izango zan, euskarazko aukera egotea, eta ez jakitea. Ez bizot, egia da, eta eskerrak ez geroz eta aukera gehiago badaudela, eta produkzioak, eta alako kontu guztiak geroz eta gehiago ere baditugula euskaraz, eta pintzat diote mailaren aldetik. Bai, eta nik adibidez, erabiltzen dudan filmin plataforman, ikusi ditut pelikulak eta seriak euskaraz badagoela, eta handitu egindala kopurua, eta badauz bebai euskarazko plataformak, horretarako streaming plataformak, edo podcastak bebai entzun ditut euskaraz, eta orain dela igual 5 urte, igual oso zaila esan, podcast euskaraz entzutea edo egotea hor.
Bintza jendea badabil horretara biratortera lanan, horin bada importantea, eta orain hemendik frantziar estatura begira jarriko gara une batez, izan ere, atzo bozkatu zen, aukerari bazegoen referendum bitartez, erretreten erreforma bera atzera botatzeko, baina kasu honetan ezezkoa gailendu da, badukagu bideo bat eta helduko diogu. Ez dakit. Hemen agian titularretan agertu zaiguna bai izan da, nola lehenbiziko argudietariko bat, kontxibena izan dela, nazioaren politika ekonomikoari dagokion erreforma bat ez dela. Nola iristen diozu horri? Bueno, hori inork sinesten ez duen argudia da, baina egia esan, bidea hau itxita zegoela nik oso argi ikusten nuen, ez? Momentuz borroka hori galdu egin da, borroka legala edo gobernuaren aldetik atxera botatzea edo hori galdu egin da. Baina, egia esan oso margen gutxi zegoen, ez? Hori atxera botatzeko, kalean ikusidan mobilizazioa izugarrizkoa izan da sindikatuek eta, gizarteak oroar egin duen presioa, bikaina izan da, baina gobernu bat, bide horretan, inposatzeko bide horretan jartzen danean, oso margen gutxi dago kaletik gauzak aldatzeko. Orduan nik uste dut jarri behar garela da etorkizunean, orain zer egin behar da. Nik uste dut kale presio hori mantendu behar dela eta mantenduko dela, eta mobilizazio egunak, harrera juten dira eta ez dira etengo. Baina ikusi behar da bai nola eraiki estrategia politiko bat, ez nola kanalizatu ez egonkortasun eta zerre hori bide politikoetatik alternatiba bat eraikitzeko, ez Macronen politikei alternatiba serio bat eraikitzeko, momentuz Frantziar estatuko eskerrak berdin zaite, Mélenchon edo sozialistek porrot egin dute, sortxe urte hauetan alternatiba bat eraikitzeko bide horretan. Eta igual hau izan behar da, ez dakit katalizadore bat bezala, proiektu serio bat eta batasun bat bilatzeko eskerrean, eske bestela zein da alternatiba? Alternatiba Marine Le Pen da. Eta hori izango da areta okerrago, Macron baino okerrago. Orduan, nik uste dut pentsamendu hori, refleksio hori egin behar duela Frantziar estatuko eskerrak eta aurrengo hauteskundetan alternatiba serio bat planteatu eta Macronen erreformak atxera bota instituzioetatik. Gainera, esan duzun bezala, espero zen alako erabakia, bakigu Macronek ez duela atzera egingo bere horretan, baina aipatu dugu argudio bat, bestea bat zen, justu eskaria egin zenean, oraindik ere ez zegoela izenpetuta legea bera, oraindik 72 urtean zegoela jarrita, beraz, erreferenduma egiteak, horren alakoen aurrean sindikatuek, baina uste duzu jarraitu halko dutela alako indarraekin ez da jendea... Igual ez egunero, baina, tendentzia bat mantendu eta, noizean behin hori kaleetan espresatu, nik uste dut, egin aldara zen, eta Frantziak badauka gizarte oso kontzientziatuta eta mobilizatuta eta sindikatu potenteak pisondiekin, ez? Orduan, nik uste dut mantendu aldala tentsio hori, ez egunero, baina, tarteka edo, baina hori akonpasatu behar da proiektu politiko eta instituzional batekin zeren eta bestela ezinezkoa
izango da. Eta egia da, Macronek ez duela inor engainatu, Macronen programan bazegoela politika neoliberal hauek egitea, pentsionen erreforma hau, baina, karo, hor gertatu zena da, Macron urten zala, zen eta, karo, beste alternatiba Marine Le Pen da. Baina horregatik diot, eskerrak proiektu bat eraiki behar duela, Macron ez izateko el mal menor hori, ikusi dugu zein da horren ondorioa bebai, oso ondorio negatiboa langileentzat. Bai ez, gainera aipatzen duzunaren aritik, eta lehen esan duzu ez nola badauden oraindik ere mobilizazio egun konkretu batzuk iragarriak ez horragian jende gehiago ikusiko dugunak, eta justuan ez, hau bada ekainaren 8, 6 okerrez banabil, izan ere ez, ekainaren 8 bai bozkatuko dutela Frantziako asamblean ez, ea indargabetu daiteken, indargabetzea erretretaren adina, 64 urtean jartzen duen artikulo hori, ez hor ondinoko bada bestelako esperantzarik edo azkenan badira saiakerak. Bueno, ni ez naz Frantziako Asamblea Nazionalan aditua, baina ikusi dugun dinamika ikusita ez nok esperantza handirik izango, ez? Zen eta egia da Macronek ez duela gehiengoa Asamblea Nazionalean, baina behar badu gehiengo bat, bilatu aldu gaulisten artean, ez? Horiekin batuta bai lortzen duela gehiengoa, ez? Orduan oso zaila ikusten dut pintza bat egitea, ez? Eskerraren artean, Marine Le Penen artean eta gaulisten artean Macron, atxera botatzeko erreforma oso zaila, ez dut uste, ez dakat esperantzarik ez. Bintzat oingo honek ez erreferendumaren bueltakoak bai ematen du apur batez hitz egiteko erakundek orokorrean izan Frantziar estatuan, Espainia estatuan ere ez, herritarrei erabakitzeko eskumena ematerako orduan ez nolako erresistentziak sortzen diren. Bai, hori da, erreferendumekin arazo asko daude, ezta. Igual ez hainbeste beste herrialdeetan, oso kontsoliatutak dauzen demokrazietan, adibidez, Suitzaren kasua, Frantziatik gertu, Suitzaren kasua, oso demokrazia aurreratu da, eta denbora guztietan daude, ia kontu guztietarako populazioari deitzen erreferendunan, eta nik uste dut, demokraziak orokorrean, jarraitu nahi badute, bere existentziarekin, zabaldu behar direla, eta askoz ere profundizatu bide horretan, ezke demokrazia ezin da 4 urtean behin bozkatzera jutera, eta badaude, gizartean influentzia asko, eukiko duten lege asko, kontu asko, aldaketa asko, eta horrek ezin dira bakarrik Asamblea Nazional batean onartu. Horrek gizartearen baietza, eta bermea behar dute, politika irankorrak izateko. Zen eta askotan Asamblea Nazional batek ez du gizartea errepresentatzen, Ez da, baina diozunen arira zenbat eta zenbat gauza onartu da aurrera ateratzen diren 4 urte batzuen buruan ez, eta ze urrun geratzen garen ez dakit herritarrok erabaki horietatik, eta gian hasta interes gehiago izango, aukerak zabalduko balira ez, ez dakit hori erabakitzeko alako kontuen inguruan ez interes handiago izango izateke, edo ez beste jarrera bat gizarteak. Demokrazia aberaztuko zen, arazori, dudarik gabe, eta debatea ere askoz ere anitzagoa eta hobeagoa eta kalitatezkoa izango zen, baina oraindik ere erresistentzia asko daude, eta oraindik ere gure demokraziak daude sartuta marko burges neoliberal horretan, bai, sufragio unibertsala bai, baina bakarrik 4 urtean behin, eta gero nahi duguna egiten dugu, eta konbinentziaren arabera gauza bat edo bestea egiten dugu, eta gure programa elektoral ez dugu betetzen inola ere. Eta, klaro, horregatik demokraziak dauzkaten krisi representatiboak ez momentu honetan, eta abstentzioa goraka horregatik gertatzen ari da hori. Eta horregatik pobretu egin dira sistema guztiak Europan. Baina gero ez dakidan maila diskurtsioa ez politika gintzan gero ikusten dugu nola geratzen denez, azken finean kontzentratzen da guzti hauteskundeak datozen horretan ez, eta azkenean nik esango nuke bintzat asko jaisten dela maila bera. Bai, debatea asko jaisten da, hori bakarrik hauteskunde momentuetan pizten da, edo aurrekontuak negoziatzen diren momentuetan edo horrelakoetan, baina egia da, legealdien zehar, oso hilda dago debatea tarte askotan, eta hori oso tristea da, egia esan erabakiak hartzen dira, tarte horietan, baina, klaro, ez dago,
gizartea pizteko inolako mekanismorik edo eta horrelakorik, eta, bueno, bai, nik uste dut, bueno, birpentsatu behar dela sistema guzti hori zen, eta hori birpentsatzen ez bada, sistemak legitimitate guztia galduko du zen, eta momenturen batean, abstentzioa hauteskundeetan izango da izugarrizkoa. Eta horrek sistemak ere ezin du, toleratu, ez da, zen, eta azkenian suizidio bat izango zen. Orduan nik espero dut urrengo urteetan, bide horietan ez profundizatzea eta aldaketak ikustea. Eta abstentzia aipatu duzula bukatze aldera, gainan ditugun hauteskundei begira galdetze arren ez, zer nolako esperantzak dituzu edo zer zantzu nabaritzen dituzu hori abstentzioari begira? Egia da hauek gertuko hauteskundeak direla, ez, eta orokorrean, jendeak badoka interesa bere udalean gertatzen denari ikusita, ez, edo aldaketa bat gertatu aldanik, baina egia da abstentzio altua izango dela, nik ezagit, izango den 40 bat, 40 piku, baina bai, eta urte askotako tendentzia ikusten badugu, gorantz junda bai, hauteskunde lokaletan eta foraletan. Orduan nik uste dut tendentzia hori jarraituko duela eta abstentzioa gorantz egingo duela. Eta hurrengo hauteskunde generaletan bai, esango nuke, orain dela 4 urteko, baino mobilizazio gutxiago egongo dela. Adi egongo gara horretara, ziurrenik itzen berriz honen inguruan, mila esker Miguel gaur nirekin hemen izate arren. Eta orain jarraian eguneko albisteekin bueltatuko gara.